Kolonizazioa ez ikuste horrek berak erakusten du kolonizatuta gaudela, ez da? Kolonizazioaren efektua da, kolonizazio zaharraren efektua eta luzearen efektua, noski. Emantzipazioa eta askatasuna helburu duen herri batek ezinbeste egin beharko luke ideologia propio bat eduki. Ideologia propioa da zure betaurrekoak izatea, zure errealitatea izendatzeko, eta ez jartzea zure menderatzailea den etsai horri interesatzen zaizkion betaurreko horiek, ez da? Ideologia propioa ezinbestekoa da. Hori beharko luke izan gure bizkarrezurra, gure planoa, gure mapa horrekin begiratzeko, gure burua izendatzeko, gure arazoa izendatzeko, eta hori, herri honetan ez da falta holako ideologiarik, baina tamalez isilarazia da, eta jendeak ez du ikusten zer pasatzen zaion. Eta hori da kolonizazio luze eta sakonaren efektua, higadura sakona dago zentzu horretan. Guri ideologia propioa falta zaigun bezala, menderatzaileak erabat beharrezkoa dut, erabat presente du. Imperialismoarena bezalako enpresa batek politikoki dominatuko baldin badu herri bat, hala beharrez behar du ideologikoki ere dominatu, ez da? Orduan, asmatzen du ideologia bat, bere komenientziarako jakina, ez du zertan egiazkoa izan inondik ere, ez engainuz betea, mito ez betea, eta hori zabaltzen du. Eta bere helburua da, hain zuzen ere, menderatuta dagoen herri hori ahultzea gehiago, bere realitatea begiratzeko ezintasun horretan sakondu. Eta hori da hemen pasa dena, kolonizazioa horretan datza, kolonizazioa hasteko violentoa da jakina, baina violentzia horren osagarri, eta hain zuzen ere violentzia horren efektua perpetuatzeko nolabait esan, ideologiaren beharra du imperialismoak, eta imperialismoaren ideologiaren araberari gara gure herria izendatzen. Imperialismoari jakinatzaio komeni guk menderatuta gaudela sentitzerik, eta hori da pasatu dena.